Ai ama, aurrea eta atzea, gora eta bera, beti korrika eta beti presaka. Baina korrika ez da behar, iteatik, Ona da, bai, kirola behar da, gara iziristeko lekuta, baina egia zan, buruakin behar da korrika, buruakin, eta zerbategatikan. Korrika, bai, fundamentuakin eta helburu batekin. Ei, bikote! Haupa, Adriana! Haupa, Irati! Ongi etorri! Eskerrik asko! Eskerrik asko zuri, gaina produktuekin etorri zatezko artean. Gutxi batzuk. Ondo da, nahikoa gaurko errezetantzako. Herri gora, omenduak izan zatea aurten, korrikan. Gusto erango zatez, da? Posik, bai. Sekulako orea, gainera betidanik izan dugu oso erlazio estua, aekak eta herri gorak. Eta orduan, hau da, bide baten premioa, bai, saria. Tanda bat inbiatu beharra. Ondo, bueno, eta, ja, zaintiratuk eta zeukitzeko ja berotu zeate, Bueno, Ostegunen ja martxa hasiko da, ezta? Tartetxu beteko gu, egun bi, berotuteko, apurbete hori txeko. Ondo elikatu, indarrak hartu, eta martxan hasteko, ezta? Hori da. Oso ondo. Ikusi zuen bezala, ez dia eskutzik etorri, piperrak, babarrunak, horburuak, eta... Bakizue kosinatzen, okarri zuen ni kosinatzeko, eskua botako jazue, nola jungo da, hau? Ni kontserbetin oso ongi, kontserbekin. Baina sukaldatu gutxi. Oso produktu gozoak dira, así que ongi aterako da, seguro. Bikain. Nik zeus egiten dut, baina gitxegi da, tapak zabaltzeko taklak. Erosoa dala, eta bueno, Este sinisten. Boleten gara, baina bueno. Bueno, ingo deuna da, horburu batzuk prejituta, hemen ingo deuna da, babarrunakin humus bat, eta gero hemen, hola, hau dena salteatuta gainetik jartzeko, eta aldi berian kontatuko diguzue zen gauza prestatu dituzuen ekimen honetako. Ados? Bikain. Adi lagunak, 100 saio dator, 100 produktuekin. Bueno, lagunak eta bikote, garatuko izuet pausuz, nondik noebiliko gehan gaurko errezeta iteko garaian. Esan dugun bezala horburuk, prejituta ingoitugu. Hemen ekarritu zuen, egosita, lan aurreatuta, oso ondo, iriki, ingoitugu iragatzi, pixkatakaen urak kendu aldeun guztia, eta pasako dugu, irinetikan, arrautzekitan eta prejitu. Gero ingo dugu, humus bat, bagizue, babarrunak, hemen Euskal Herrian beti, patatakin, txoixuakin, odolkikin, asakin ere bai, baino beste era bat jatekoa da, holaxe, hotzian, birrindu, humusa holaxe itea, iten da normalian txitxirioekin, baino aldain babarrunekin, dilistekin, edozein lekalekin aldain. Eta ingo deuna da, hemen, komino pixka sartu, ingo deu, tallin bakizu zer dan? Da sesamo pasta bat. Eoten da, iluna eta argila, hau da argila, tostatu gabekua. Ingo diona da gero, pipermin pixka sartu pikante ukitzeko, limoi pixkat, eta normalian batzui pixka sarte zaio ere bai. Pikante puntu ukitzeko, baina gaur pikante puntu hori sartuko jau piperrakin. Ados. Eta gero, errezetan bukatzeko, gainetik botatzeko, ingo duna da tipulina goxatu, irugilarrakin, baitare piperragearrak, herrigorakoak, eta ingo duna da armendola batzuk berta bota, dena salteatuko dugu, eta ingo duna da jarri oinarrian humusa, gero horburu prejituta, eta hau gainetik botako jo bukatzeko platera. Ados? Bueno, eta hau esan da, lanian jarri behar geha. Beitu, nik hau ezukatzen jarriko ditut, eta beste alde hasiko naiz, hau txikitu eta erregosten. Eta zuek ingo dituzuena da, bedibez, irugilarronei, gorpuntxo kendu eta lauki txikitan, bale? Eta piperra ire bai, bakizuen nahiko garbi etortzen diala, erreta daudela, baina pepita katea eta lauki txikitan ningo dugu, bale? Bakoitza bat hartu, eta mingaina eman berdio aldi berian, bale? Ea posible. Bueno, kontatu, herrigora, ez dakin antzako, zer da zehazki herrigora? Bueno, nik azalduko dutut. Herrigora, herri ekimen bat da, Nafarroa hegoalde eta herrialdean eragin gure deu, eta apurbet hori egiten duguna da, Nafarroa hegoaldeko eta herrialdeko produktuek Euskal Herri osora zabaldu,
Eta bueltan datorrena da, apur bat, euskalgintzari bultzada bat, ez? Lehenengo sektoreari ere bai zelan ez, baina euskalgintzari be bai, bultzada bat emon, badakigulako eremu hori nahiko zigortute dauela. Ona. Egiten dezuena da produktu hauek, gehiago ere bai, zema produktu dazkazue? Produktu asko daude bertan? Urtengo katalogoan... Baditugu 23 ekoizle. Hori da. Eta ekoizle bai bada. Eta gero produktuak zenbat egongo dira 30, edo? 32 bueltan, bai aurten Hortik egongo da. ezabaldu egin dugu katalogoa. Eta, zehazki, nun saltzen dituzu gauza, nun daude eskuragarri? Guk baditugu 400 banaketa puntu baino gehiago Euskal Herri osoan. Ope. Gure sarekide, gure Vale. bolondresek kudeatzen dituztenak, ez? Herrigoraren parte oso handi bat, oso garrantzitsua eta ezinbesteko auzolana da. Bai, auzolan ariketa Lehenoko kasta, erraldea lehen da. egiten esan bezala. Hori da, eta denen artean Kuadrillan. banatzen dugu. Orduan gure web orrian, gure kanpainetan eskuratzen aldituzu produktuak, eta gero banaketa puntu horietan jasoko dituzu. Segurazki saltzen baldin bazara zure herrian edo oso gertu izango duzu. banaketa Lekutxon bat, puntuak. ados. Eta gero esaten dezuen bezala, ezta? Bale, hau da, bultzatzeko bai ekoizlei, ezta? Behaien Bai. produktuak kaleratzeko eta etxeta iristeko. Eta gero, ekimen honekin egiten dezuena da, euskara bultzatu, ezta? Hori da, guk udaberriko kanpainan euskalgintzari ez diogu zuzeneko ekarpen ekonomikoa egiten, bai udazkeneko kanpaina horretan, bai ez, saskien 25% bideratzen dugu, ikastoletara, sortzen elkartera eta aekara, ez? Lehen aipatu dugu Adrianak lankidetza aspaldikoa dala eta eskuz esku egiten dugula lan. Eta azkenengo urteetan ere daukagu gerraldia, ez? Apurbete herrigoraren alaba moduan aurkeztu genduna, ja beran bidea egiten dauena, agerre eremuan Nafarroa hegoalde eta erdialde horretan, euskara eremu formaletik apurbetataratzeko lanean dauen elkartearen bitartez, ez? Hor lortzen dugu bultzada ematea ikastolei, aekak herrigora beka bat eskaintzen du, de ereduan eskola hezkuntza publikoan egoteko borroka horreri bultzada bat emoten dotzegu, eta gero, agerraldiaren bitartez, bada proiektu potente bat, jolastekak, ez? 300 umetik gora daudela, eskolatik kanpo, ikastolatik kanpo, euskeraz aisialdia izaten. Ze ona, eta biharrezko aldi berian, ez da? Ze batzutan ikusten dugu, arnazgune bazkala, gure euskera urraka dijoala, baina beti gainen egon behar geha, ez da? Gainen egon da despistatu gabe esatean, ez da? Gainera, azken aldien, ikusite dau, zelako larraldie dauen euskeraren kontra, eta, justo agerreremoa da, eremu ez euskalduna identifikatzen duela Nafarroan dagoen lege horrek, eta badaukaz muga horrek, eta horri irauli egin behar da, buelta eman behar dotzegu, eta bultzada hori emon. Zein da hor bilatzitu zuen, kampainakin, hasiko ne, kampaina, bete-betian gaude, ez da? Amaitzen nahi da, eta noiz arte dakau aukera. Martxoak 18 arte. 18 arte. Bai. Osea, puri emirgar, seguru ja produktu batzu bukatu diala eta dana, ez da? Bai. Dena bukatu baino lehenua, badakizue. Ekarpenain, danontzako data. Hori da. Ondo. Bueno, eta zehatz-mehatz, lehen esan dezu, bai, eskatu aldala, nun sartuko gea eta nun alda eskatu produktuak? Errigora.eusen eskatzen aldira produktuak. Bai. Badakigu hori errigorak bi kanpaina egiten ditu, bai? Bat, saskiena edo udazkenekoa, eta Bai. gero, udaberrikoa, ez? Eta udaberrian saltzen duguna dira, lote handiak baina produktu berekoak. Hau da, adibidez, 12 pote txitxirio. Zenta intentzioa da, despentsa urte guztirako betetzea. Bai, horregatik adibidez, olioa, 5 litroko garrafa bat. Bale? Hori. Bai, eta horretik kontserbak eta lote handiak eta kaxak eta... Hori da. Guztiak daude etiketatuak euskeraz, eta hor, zeharka ere bai, lantzen dugu euskera herri hoietan, ez da? Zenta ekoiztetxeetan euskara plana bat dute herrigoraren parte izateko, euskaraz etiketatua dago. Orduan ez da bakarrik euskarari egiten diogun aportazio ekonomiko hori, baizik eta euskaraz ere bai bizitzeko eta... zeharkako edo lantegian adibidez euskara bermatzeko. Pues hori ere, orduan udaberriko kanpaina horrela lantzen dugu euskararen Oso ondo. Bueno, eta hau dana, zuek nundarra zeate zehazki? Ni bakiokoa. Zu bakiokoa. Bai. Ni Iruñekoa. Bale. Eta nola elkartze zate, o nundazkazue guniak hauden aurrera mateko? Ondartzan gelditzen zeate? Batzutan Nun topatzen zeate? Batzutan bai. Bulegoa badugu lekeition eta gauzariko ona. Iruñekoa naizela, itxaso ikusten badut nina. Orduan askota kanpainak sortzen dira lekeiteko txiringitoan. Ona. Kainean, ¿qué te parece? Deitu nire bai. Claro. Ze ona. Badaukagu bai,
pabilloi bat Berriozarren, horre dauren industriagune batean, eta, bueno, basatituta gaude, eta, bueno, batutan leketien elkartzen gara, beste batutan bertan, tartean... Berriozarreko pabelloian pentsatzen dut zein den dezu, produktua jasotan dikan banatuta hori, o ekoizleak beak bialtzen duia zuzenien lekutara. Depende, eta hori adibidez, udazkeneko kanpaina, bolondresekin eta furgoneten bidez egiten dugu hori, guk zuzenean banatzen dugu. Baina udaberriko kanpaina oso arrakastatxoa baita eta kopuru oso handiak mugitzen baldin direnez, zuzenean buñueletik. Buñuelen hor nahazten ditugu produktu guztiak eta hortik banatzen dira. Eta gero hori esan bezala gure bolondresek sarekide jagunean banatzen dituzte eskaera guztiak, banatzen dituzte hor kontsumitzaileen artean, ez? Bai, hori da. Nahiko lan bakazu, zenba laguntza hodete hor sartuta. Hau bolondres bueno, bezala. soldatapeko... Sei. No, baina, bueno, egia da, desberdintasun hori egin genuen, bilera batean, hasi ginenean, gu herrigorako langileak, eta bueno, langileak, bolondresak esaten zozkoen, ez? Langileak gube bagara. Hombre. Eta horren hasi ginen esaten soldatapeko, eta baditugu bolondresak, herrigoraren erabakitzegunetan daudenak, 25, 30 bueltan izango gara, eta gero herrietan, pues eundaka, ez? Adrianak aipatu du, lauren gune baino gehiago ditugula, 200 herritan daukagu presentzia, orduan, eske gatsa da, ez? Igual batzutan herriko persona batekin elkartzen gara, baina gero berak atzetik talde bat dauka, laguntzen dutenak, baina ikaskote guztetan hortik, mila bueltan izango gara. Hombre, banaketa gune baldin badire, eta jatzen baldin badugu, bi bolondrez banaketa gune batean, bakoitzeko. Eta taldea da oso osatuta, batzuk laguntzen dabe kartela jartzen, beste batzuk eskaera jasotzen, banaketa egunean leku askotan talde potente bat osatzen da, paleak desmontatu, eskaerak antolatu, kobratu, hor egoten da... Logistika asko da hola, eta lan asko da hola, eta produktu guztia nafarra da? O bakioko tomate pixka bada? Ez da. Antxoa batzuk, Bueno, bakioko antxoak, bapes, ez dugu porturik moio punti dekogu. Bueno, bertakuago, bermiokoak eta hor bertakuago. Begira, gure produktu guztiek badute herrigora balioak zigilua, bai? Eta zigilu horre bermatzen ditu 4 balio. Bat izango da euskara, esan bezala euskara plana dutela ekoiztetxeetan. Beste bat nekazariekiko harreman justoa dagoela, bai? Eta beste bat bertakotasuna izango zen, orduan. Bertakotasunarekin esan nahi dugu Nafarroako hegoalde eta erdialdeko produktuak direla, bai? Eta azkeneko balioa izango zen auzolan, hau da, ekoizleek ere parte hartu behar dute, eta parte hartzen dute, proiektuaren parte dira, ez da, bai? Eta orduan balio horiekin bermatzen dugu hori, beraz, bai. Dena nafartarra da. Pentsatzen dute bai, elikadura buru jabetzan oinarritzen zeatela, ez da? Hori da gure zutabetako bat, eta, badakigu Euskal Herrian badauzela beste proiektu batzuk, bai, elikadura buru jabetzaren inguruan lanean dauzela, gu beste bat gara, eta, uste dugu garrantzitsua dela horre aurrera pausoak emotea. Eta adibidez, datu batzuk emateko, nik uste dut interesgarriak, kanpaina honetan udaberrian, nahi duguna da kontsumitzailea aldundu, ez? Eta esan haien autuek badutela sekulako impactua. Adibidez, gure eskaintzaren atzean 900 nekazari baino gehiago daude. Orduan, imagina ze impactu duen herri horietan, despopulazioaren aurka, lehenengo sektorearen ere bai ez, berritzea, imagina. Eta adibidez, bidatu, ez dira intxiki, baina 2022an egin genuen ikerketa bat, eta hori ikusi zen, Nafarroan ekoizten den oliba olio ekologikoaren 11% herrigoraren bidez bideratu zela edo. Eta txitxirio ekologikoan kasuan 75%. Orduan, imaginazazue... Eta gehioak adijoa, pixkanaka gehioak adijoa ekologiko honiten eta... Horretan ari gara. Hor adibidez, sortu zen Azialdeko bada lekale lehor ekologikoen kooperatiba moduko bat, nekazarien kooperatiba. Eta ekoalderi esker eta herrigorari esker lortu genuen berreskuratzea formatu hori Nafarroan. Zenta lehen ezen saltzen bertako lekale ekologikorik eta lehorrean. Orduan gauza txiki. Gaina esate zuten, leheno bertan eta, Nafarron eta betan itezian ia lekale guztik animalintzako iteziala, eta gero kanpotik etortzeziala kojaten genitunak, ez da? Hori entzun da dakat. Nien aditua, baina segun entzun da dakaten hori esate zuten. Eta aida berreskuratzen, da gaina ekologiko niten, gure lurrak eta natural kioteko eta indarrakin, ez da? Bai, aberastu egiten dugu lurra eta aberastu egiten dugu gure burua bai, ez? Apur bat produktu ona helarazten dugulako. Leloa, eskerin ez pentsatzen orain gure aurtengo leloa dela eskutik eskura egiten dugu herria,
Eta orduan hori, hizkuntzarekin oso argi dugu herria egiten dugula, baina elikaduraren bitartez... Dudi gabe. Eta gaina, lurra, elikadura eta lana, azkenian hori bihar deure bai aurra iteko, ezta? Hori da. Bueno, bikote, eskerrik asko, Eta ondo ibilizate, eskerrak Bai, botegirik itzen bakarrik ez, Bueno, hemen, martxan dakau, eta, bueno, tipulina eta irugilarrak, egotako du piperra eta arbendolak, eta bitarten ingo deuna da, erreportai bat ikustea jungo gea. Segituan gaude bueltan, jungo gea Mirianena, Mirian Chef Integrativa, eta beti erreta berezik, eta eharrak ititu. Guazen bertara, guantxe gaude bueltan, garbitzen geldituko gea, bale? Bale. Ni garbila dakat. Bueno. Ga guantxe arte. Kaixo Joseba, hemen Mirian Chef Integrativa berriro ere baliarra indikan errezeta goxo bat prestatzera. Goazen sukaldera eta kozinatuko dugu. Bueno, hemen gaude, garaian garaiko beste errezeta bat kozinatzeko prest. Oaingoan espinaka krema bat izango da arrautzarekin. Horretarako erabiliko ditugu espinakak, tipula, batxuria, arrautza, ogi xigortua eta pikante pixka bat. Oain kozinatzeko garaian tipula hartuko dugu, moztuko dugu bai dadotan edo juliana eran, eta egosten jarriko dugu uretan. Hor gutxi gora bera 10-15 bat minutu. Ondoren, botako diogu espinaka azkeneko momentun. Horrela mantenduko ditugu berak dauzken onura guztiak eta bere freskotasuna. Errexago iristeko gure gorputzea. Kasu honetan, erabiltzen ditugu espinakak oso propietate interesgarria dauzkatelako. Alde batetikan antioxidantea da, piztantzako oso onura onak dauzka, ezurrentzako ebai, eta kirola egiten duten jendeantzako generalen oso ondo etorriko zaigu. Gero, dena birrinduko dugu, eta platereratzeko garaien egin daitezke bi eratara. Bat, kolatu edo kolatu gabe. Ni normalen kolatu gabe egiten dut. Zaitik hor gelditzen zaigu, barazkiak dauken bere zuntza guztia edo fibra, eta gure onurak egiten digu gure esteetan. Krema hau beste garai batean egin nahiko bagenuke, udara, laizter pronto daukagula, adibidez baina batzukin ebai berdina egin genezake. Ez zerbait beroa ebai sartzeko naizta udara izan gure gorputzean. Gero, beste toke bat emateko eta krema simple batez izateko arrautza botako diogu. Horretarako, banatuko dugu gorringoa txuringotikan. Gorringoa pasako dugu ogi xigortutatikan eta prejitu egingo dugu. Ni gustatzen zaitena da errezeta hauetan, osagai batetikan bi ateatzen ditugunen, gorringoa eta txuringoa kasu honetan, erabiltzea errezeta berdinen. Zerdikan beti gorde aldaiteke aprobetxatzeko gero, baina nahi beti galdu egiten zait. Orduan, osagai hau batea jungo da, naizta bananduta, batea jungo da plater berdinen. Gorringoa ja erabilita daukagu, rigituta, eta txuringoa olio pixka batekin eta egosi ditugun batxuriekin, egingo dugu alioli moduko bat. Batxuria egosita dijoa ez gelditzeko oso pikantea, ez den nahi kremai zapore guztiak kentzea. Orduan egingo dugu maionesa moduko bat eta zerbitzatuko dugu kremarekin batea. Plater hau, balio nutrizionalatikan, oreka dauke eta pixutxua da. Alde batetikan, espinakak ematen dizkigun vitamina guzti hoiengatikan, batxuria antibiotiko natural bat daukagu, eta tipula, sistema immuneako ere bai oso ondo etortzen zaigu. Gero mukia soltatzeko, likido erretentzioak balima dauzkagu ere bai, hortako oso ondo etortzen da. Platen honi, azken ikutxua emateko, apaingarri bezala hartuko ditugu espinaka hosto batzuk, eta salteatuko ditugu pixka bat zartaien Ibarrako piper pikanteakin, eta horrela puntu pikante bat emango diogu. Bueno, Joseba eta konpainia, hementxe gaurko errezetarekin, errezeta erreza, koloretsua, goxoa eta garaian garaiko produktuekin egina. Animatzen zaituztet hauek zuen etxean sukaldatzea. Urren arte! Aupa Mirian, eta gora zure errezetak. Eskerrik asko, iten dezun guztiagatikan, eta guri beti erakusten. Ze gauza honek ititun, Ona. Mila esker, bezarkada bat eta gurian jarraitzeko, enbiar deuna da, behitu. Hau goxatzen nahi da, zua pixka jetxillote zerratzeko. Bertan, almendrolak sartu behar ditugu. Herri gorakuak ebai,
Handana hona da gazue, Bai, a ber, A ber, erakutsi. beitu, xerratu, bale? Venga. Beste teknika bat dago, igual hola eta ja golpetxoa. Ja, baina, motza ulotzen da, xerratuta bai. fino gehiatu. Egingo vale? dugu fina, Eta ez dago vale. presa, bale? Ez Venga. dago presa. Erdi eta erdi, eta txikitzen Venga. jun pixkanaka, bale? Venga. Beitu, bikote beitu ikusten nahi naiz, da hor saltaka dijoazte, beitu. Saltaka eskuteko. Hola egiten da, claro. hortzakin bezala. Igual Buscao. hobeto zen hola egitea. Ez, hola. Mostu da, mostu. Labana dantzak inbiar du pixkat. Bueno. Bihatzakin kontu zibili, bale? Bai, hori, eska gainera zazkalo hauekin ez dago. Ez, oso ondo zoaz, Adriana, lasai. Ai, Nola izan zan, egun hori, omenduak izan zinatena. Deitzen dizue eta nola hartzen da egun hori? Nola jasotzen dezuen notiziar hori? Ez que, claro, deitu, ez dakit nor, baina pues, gure lankideren bat, eta batean ja hasi zenez notizia gure artean, ez esan, baina bestea, eta sekulako ilusioa. Politxe izen zan, bai. Bai. Izen zan oso unkigarri, ez? Olako gomenaldi bete ingo dutuela jakiteak, bildu ginen, ofizialki izan zozkoenean, bildu ginen gure Bai. bulegoan, eta gero egin genuen baskari bat eurekaz, aekako, pues, Ane Lordi eta Sabi Gartzia etorri ziren gureine, eta polite, ez? Baina, pentsatzen, zer egingo dugu, bueno, eta zer egingo dugu, zer suposatzen dugu mendo izatea, zelan erantzungo dutegu horreri, nola trasladatu gure komunidade osoari, ez? Omenaldi hori, hor egon ginen apur bat. Ja. Baina buruari bueltak emoten, ez? Bai, Baina esaten gehien dezuna, bat- hasieran txitxarek eta dantza jarri behar du, baina gero ore bat izan behar du, eta hori dena Bai. jendia martxan jarri behar du, ez da antolatzen Joe. dena Eta- prestatzen. Bai, eta azkenean hori esan duguna, ez? Gure bolondresei esatea, pues, egiten duten lan guzti hori, batean korrikan ikusiko dela, ez? Eta zer den korrika Euskal Herrian. Pues haientzat ere bai, pues, sekulako puntxa kanpainarako. Osa, guretzat bai, baina ere bai, ez? Sarekideentzat. Eurentzako, sarekideak, ekoizleak, Claro. bolondresak eta bizenak, ez? Beste Durangon izan batzordeetan. zinaten omenduak, ez da? Durangon izan zan? Bai, Durangon. Egin genuen goizean sarekideen topaketak, Bai, eta gero ja eguerdian, pues, egon zen nola tipo akto, vale. eta gero nola ez dazkaria. Eta erromeria, eta zer zegoen gero? Gero DJ Bull. DJ Bull, bai. Bai. Zer zegoen gero, claro, eske gero. Aspertu intzinaten, ez da? Orduan hori superonge gainera ez, partekatzea pues, gure komunitatea, ekako komunitatearekin batera dela azkenean berdina askotan, Bai. baina ospatzea beti ongi ez. Ze ona. Bueno, eta badakit ere hor bertan maskotak aurkeztu zenituztela, ez da? Hori da berena. Bai. Osa, baditugu bi, Orburtxo eta Zainzurine. Zainzurine. Uste dut bat dela, Zainzurine dela San Adrianekoa, eta bestela dela ezakit oso ongi, nongoak diren, baina Zanaldekoak. Eta, bueno, kontatu, egingo dugu. Bueno, korrikan zehar, bi personai horrek urtengo dire egunean kilometro batean. Osa, korrekare bai itegue? Hombre, Hombre, ados, bai, ados. kirolari. Eta, irteten diren kilometro hori asmatzen dutenen artean, egunero, sosketa bat egingo dugu, eta sariak egongo dira, ez? Gure produktu ez gain, pues, Epa, bestelako epa, sorpresa epa, batzuk epa, bai, epa. orduan, adi egon, korrikako A ver, ondo kilometrotara. esplikatu, hori nola lortu aldia premio horiek, a ver. Osea, Bueno, lehenengo... kilometro bat behar dute korrika, ez da? Esan dezu. Hori da. Eta asmatu behar da ze kilometrotan ibili berdian, edo? Hori da. Vale, vale, Ze vale. kilometrotan Ulertu, urten vale. dire, karo, zuzeneko emanaldiak egoten dira, orduan, adi egon behar gara, ikusteko nondik dabiltzan. Nun edo igual jarri gure behar da, herrian- nun jarri behar da, nun eza... Gure webgunean egongo da atal bat, korrikaren ingurukoa, eta bertan izena eman, eta lehiaketan parte Eta hartu zezan izango behar da. dut, gaur esan behar dut biharkoa, o ja aldet sartuta bertan jarri noiz nun ibiliko dian? Gaueko 10:00tatik goizeko 10:00tara egongo da parte hartzeko aukera. Orduan, egunean Vale, zehar urtengo dira, eta vale. gaueko 10:00tan aktibatuko dugu eguneko sosketan izena emateko aukera. Vale. Orduan, bertan sartu, datuak sartu, eta esan ze kilometrotan uste dozun irten diren, eta jakingo dugu urrengo egunean, non Eta non izan da. ze premio mota egongo dira? Ze Bueno, ongoa hori, sari ja? sorpresa. Sorpresa izango da? Evidentemente gure produktuak Produktua, hori vale, bai, vale. hori egongo da, baina bueno, gero egon aldire bestelako... Dana ez aldu orduan, zerbait gorde, eh? Hori da, Ez? hori Bai, ditzen bai. pentsatzen, agortzen diren produktua gordeko ditugu, eta Eta holan puntz gehiago izango hori da. da. Vale, ona, hor olillo, ona, hor buru, ez, danetik ehar. Ze ona. Eta, korrika, nun hasiko da? Nola izango da? Non hasiko den korrika? Bai. Atarratzen hasiko da. Atarratzen Ja, bertan hasiko da. Emeretzean. Bai. 3 egun barru, ez da? 3 egun hori da. Eta bukatu Bilbon. Baina guk hartu dugu kilometroa nola esan Adrianen. Vale. Bai, hori 21 pasatu.
ongi. Bai, oso ondo dijoa. Bueno, Hogeita batean pasako da San Adrianetik, eta bertan egingo dugu gure kilometra, hori bai, gu egongo gara, hori asko entrenatu dugu, eta hortan egongo gara 19an, 21an, eta... Zeingo zu, dana elkarrekin, o zeak bezala, kilometro bat egunian. Egingo dugu argazkia atera kilometroan, eta gero... atera kaia bat Lekuko atzera. eramango Hori duzue, bagatik. orduan, Hombre, zean. Hombre, hori da bere. Vale, ona. Eta, atarratzen horrengo zate, hasierako puntxu hortan? Bai, gainera, begira, ni egiten du pizkat Ipar Euskal Herriko sarea, orduan hor egongo dira nere sarekideak, bolondresak, orduan ezin dut galdu, normalean, baina are gutxiago aurten. Eta hori dana Bilboa iritsikoa, Bilboko jai erraldoi hortan egongo zate, ezta? Hombre, Han egon behar gara, ez da izango bakarrik korrikaitea, gero ospatu egin beharko da, lortu dugun guztia, eta bertan egongo gara, bai, ospatzen aekako ea kideakaz uzten batera. diguten lekukoa hartzen azkeneko kilometroetan, aeka. Borroka egongo da hartzeko, ze? Seguro, seguro. Broma da, egoia pozik gaude, baina, bueno, espada botako dugu. Bikain. Bueno, nola zoazte? Bueno, ez dakit ni, Oso ondo. zu naizen duna bada, Bai, baina bueno. betu hau hain Bonilla, hemen sí, gozatzen, sí. eta almendrolak berta bota eta bertan prejitu berrian, ingoitute mentxe, sigortu, hor lehortxo geldituko dira, eta hola berta botatzen duen kurruskario geldituko dira. oso ondo. Hor buruk hemen dazkat ja irinetan, gio arrautzetik pasata prejitzen juteko, eta falta zaiguna da humusa prestatzia. Earki goaz. Bueno, eta pentsatzen dut, ez dara lehen dabiziko urtiak horrekan parte hartzen dezuela, ez da? Ez, urtero. Bueno, 2 urteri behin egiten dan bakoitzean, parte hartzen dugu bai. Nola izatean momentu hori, Furgoneta iristeala eta lekukua horra aurretik handa, Bai, jo, eske gainera beti da unkigarria, ez da? Bueno, nik negar egiten dut laburpenekin. Bai, Osea, bai. Tope. Ordan, klaro, momentuan, gure kilometroetan beti daude gure sarekideak, ekoizleak, beti eramaten ditugu gauzak orduan, guretzako da, beti zonaldean egiten dugu, ez? Nafarroko hegoaldean. Orduan guretzako da... Enaiz ibili behira, baina ez dakiz hautzetik gana ez urtean pasatukoan. Lehen urten, oendala bi urtero izateala, gau ez pasazan. Eta, Gusto. earki bakarrikan bai umek etxen, Andria bai, ni ez, beste bai, orduan danak ezin. Aber, aurten, egun ez pasatzean da denak jutegian, famili guztiak horrik aitea. Bueno, hemen usaiak hasi zaizkigu, Bai. Eta aurten ere, egongo da ikustia streaming bidez, ez da? Hor zuzeneko hortan, ez da? Egongo da, eta egongo gara, adi, engantxeta. Zain zurinetor burutxo bilatzen. Zain zurinetor burutxo bilatzen, eta hori gure herrietako bolondresak bilatzen, nia ikusten dugu zen, eta... Bai. Ondo. Bueno, lagunak, hementxe, indeuna da, dena aurreatu, gero humusak birrinduko deu, olio peresilba prestatuko dugu bukatzeko, eta hor buru pregitu. Bitarten ingo deuna da, Urkiola jatetxea jungo gea. Eta ikusiko zue, babarrune harrakin dizkigue gaur. Guazen bertara eta segituan gaude bueltan. Ni naiz Arginano, amestoi, Urkiola, nera amona Urkiola zan. Guazen bertara. Eguerdion, Joseba, zelan, gaur Urkiolara etorri zarie, Bizkaiko txoko polit eta eder honetara. Bertan Urkiola hotela erakutziko dutzuegu, bertako gastronomiagaz gure sukaldaritza erakutziko dugu, eta inguru guztie bai, ia aukera deko zuen ezagututeko. Ongi etorriek sariedanak. Dakizuenez, Urkiola Bizkaian dagoen paraje natural zoragarri beta, eta, guk apostu handi bat egin gendun, bertara etortzen, eta bertan etxe handi hau gure gainartzen jatetxe, hotel, ostatu, eta ekintza desberdinak egiteko leku bezala. Bertan, jatetxean eguneroko baskariak eta baskari bereziak emate ditugu, lo egiteko edozeinek ostatu hartu lezake, 12 logela ditu, eta hoietariko 5 apartamentuak dira. Eta apartamentu bakoitzean 4 pertsona egokitu daitezke. Eta beste 7 logela bikoitzak ditugu, horietako batzuk ere hirukoitz bihurtu daitezkenak, eta gero erretiroak eta ere egiten ditugu, osasunarekin zerikusia daukaten erretiro desberdinak, eta hemen aurki ditzakezu eta planteatu ditzakezu nahi dituzuen ideiak, gu beti gure esku hartzeko preste egongo garela eta.
Jakin daizuen, eraikin hau garai batean ez zegoen bertan kokatuta eta Eleizaren aurreko plaza horretan, baserri handi bat zegoen, Eleizak peregrinaje eta horrelakoentzat hartzen zuena. Duela 21 urte edo, eraikin hori bertan bera bota zuten eta beste zelai eder honetan kokatuta gelditu zen. Orduan, Eleiz Barrutiak 20 urtez pertsona desberdinak izan ditu bertan lanean proiektu hau aurrera ateratzeko, baina inoiz ez ditu fruitu onak eman. Orduan, gurekin gogoratu ziren nola beste arlo askotan lan egin izan dugun eta pentsatu izan zuten inguruari eta bai kultura eta gastronomiari ere irteera posibleren bat eman geniezaken. Baietz esan genien, dena berriztatu dugu, dena berriro kolore politekin jantzi dugu eta, espero dugu gure sukaldaritza eta baita gure lo taldi hauek denon gustokoak izatea. Eta jatetxera jatera etorri nahi duzuen guztioi, kontatuko dizugu labur-labur, bertan eskualdari itzela daukagula, Beto, Bilbotik datorrena, eta saiatzen gara egunero pintxo mordoa izaten bertako jakiekin, eta gure indarreko platera indaba dela. Euskal Herriko indabak, Euskal Herriko produktu guztiekin. Eskaintzen ditugu zein astebarru zein asteburuan, eta beste hainbat plater ere jateko aukera izango duzue. Eta momentua heldu da, gure indaba zoragarri hauek dastatzeko, beraz egitera eta prestatzera joango gara, Beto eta Patxirekin. Ongietorriak Urkiolako gure sukaldera. Hemen gaude Beto eta biok, egunero gabiltza elkarrekin lanean, eta gaur ere indaba berezi batzuk prestatuko ditugu guztiontzat. Indabak esaten diogu guk Larrabetzun, Mañarian eta Otxandion da inguruan babak esaten diote, eta Gipuzko aldetik babarrunak. Nire aitak beti esan du babarrunak eta indabak gauza bera direla. Indiako babak edo baba urrunak. Mimo handiz prestatu dugu sasoiko jakiekin eta baserrietan mantentzen diren ganbaran edo ondo gordeta dauden jakiekin, eta guk indabari gainera eman nahi dugu zentzu bat. Zentzu bat mendira datorrenean, Urkiolako Parke Naturalera, edo zentzu bat, sasoiko produktua, kalitatezkoa eta gertukoa jateko orduan. Eta hori da gure autua. Eta momentu honetan, sukaldaria bere azken ikutuak ematen ari da, eta laizter jateko moduan egongo dira. Indabak, asa, oideen bezala sakramento guztiak. Asko galdetzen digute zenbat denbora ematen dugun indabak egiten. Nire amak esaten du indabak astiro egin behar direla, ondo egiteko. Gu ere saiatzen gara, egunero indaba horiek ondo landu, astiro egin, zu txikian, baina etengabean. Baina gure sukaldaritza ezin da ulertu ingurua gabe. Guk esaten dugu ura, elikadura, kultura eta natura lantzen ditugula. Eta ideia horren atzetik gabiltza, gastronomia kulturarekin uztartzen, bide horretan Hemingwayrekin egin dugu topo. Aurten dira 100 urte, The Sun Also Rise publikatu zuela, eta hor agertzen dira beti jateko kontuak, lekuak. Ernest Hemingwayren novela ezagunena ez da fiesta. Agurea eta itsasoa da, Kuban kokatua. Eta euskarazko eskubideak doainik eman zizkion Unzurruzagari itxaropena argitaletxean. Eta Unzurruzaga trukean txibi poltza handi bat eman zion. Eta guk ere udan txibi bereziak prestatuko ditugu Hemingway erara. Jasune, gorka horbizun diskoa dion moduan, hau da hasiera bat. Etxe bat, hotel bat, jatetxe bat, eta indaba plater eder bat zuentzako. Agur bero bat! Hau paiasone, eta hau papatxi, eta gora babarrun horiek, Oi, ama, ze gauza eharra, da, betiko janaria, esaten duezun bezala, astiro, Gipuzkoarrak entzuten duen astiro, mateko azkar dala, baina astiro, lasai, ondo goxatuta, eta zeleku eharrak azuen, paraje eharra. Bueno, bezarka da handi bat, eta jarraitu goxatzen, eta goxatu arazten. Gurian jarraitzeko, hemen dakau ja, bitu ze goxatuta dakau ongio gainetik botatzeko, naztuko du almendrolekin, eta hoi listo dakau plateran gainetik botatzeko. Hemen dakau orburuak, goiti bera goaz emateu, teilatutik gai egiten etxia. Hau goian dijoa, geho, eta goain azpikuan bila goaz. Azpikuan zako esan duen bezala humusa prestatuko dugu. Dana bertara bota eta birrintzia. Berta bota eta birrintzeko, behitu,
eman goizut. Azteko eta behin, limoian zuko ateako zu. Erdina nahiko izango, bale? Limoi erdilana. Pikante zaleak zate? Bai. Bai? Ni ez, baina, Vale. moldatuko bi naiz, bai. eta utza, bat botako deu, bale? Bat botako deu. Eta geho botako zu, komino pixkat, eta tajina hor daun guztia, bale? Venga. Nena barroa bota, geho dastatuko deu, eta ikusiko deu gatzan puntua pixka gehiago bota berdi hono ez. Hauek, pentsatet, gatza ez duela gehiagik ikarko. Ez. Lasaitxo etorriko dia gatzakin, ez da? Bai, hau sartuko dugu hor. Bai, Botako dugu bai, osorik ireki edo eta osua botako deu. likidoarekin da dena. Bai, likidoak indadana, zeatik iragazten badeu oso potolo gelditukoa. Eta nahi Vale, deu, vale, a ber, nahi deu bere gorputza aukitzea, baina hori birrinduta gorputza aukiko beharra. Baina banekan iratintzako beste lan bat, Ah, bueno, hau zutzako, hau bai, Ah, bai, eski bai, sobera bai, lan bai. iruditu zait. Lan asko iritu zaizu. Zaiena niretzako, bale. Ego zer gauza lagunduko izuet. Bueno, hemen ingo deuna da olio perezil bat, bale? Gero plateran gainetik botatzeko, ikutu berdia eman berdio gure platera ere bai. Eta ingo deuna da, hemen, ateako deu. Ostotxok ateako dituzu bertatikan, bale? Vale. Sustarrak endu, eta ingo zu masatxo bat. Vale. Pastatxo bat inbiar dezu. Eta botako jozu, gatza potolua pixkat, pastatxo horiteko, eta gero, pastatxo inda gasunean olioak jungo zea. Vale. Ondo itxita, eta naparra, Ez que Naparra, ingo baina kardio Eta nola korrikarako. erikite zuetxen hau, ezin Nik bazu. pizkat ostia hola, eta gero Vale, liki, venga, baina ez nuen nahi hemen ez eman, mikrofonoarekin. bazuk eman hemen, a ver, jende ikusteko nola itegon. A ver, Bueno, es que egia A esan ver. etxean ez dut asko sukaldatzen. a ver, naparroi. Ez dugu kardio korrikarako, ez dugu Ondo eman, Hori da. beitu, Bera beira garri eta golpe bat ona. A ver, guain, ez? A ver, A ver, txasi, Hombre, eta bat venga. ona eman bera zaio. Bueno, bagoaz aurreaka. Goiara, mingaina, zoze gehiago behar dezu ez, moldatze zate, ez da? Eman goizu beste goiara txiki bat, gero komino hartzeko, bale? Venga. Hori txikinak gatuko zaizun, hau listo dakazu, hau kenduko zute mendikan ere bai, bale? Eta bagoaz. Hau honea, eta limoia bakizu, betiko limoi ertila utziko dugu horne beran, hori beti hor bueltak aibitzea eta. Hemen, olioakat berotzen, jarrietena, hau pasako ditut, arrautz irinetik, arrautzea eta geho prejitu. Bueno, eta aldi berian, korrika aplikazioa esan dugu, aurte martxan daula, baina gaina berritasunekin da dator, ezta? Bai, jarraipena telebistan egin aldo, streamingetik eta bai, aplikazioan be bai, jarraipena egiteko aukera egongo da, geolokalizazioa egongo da, furgonetan ondagoen ikusteko, eta bueno, korrika laguntzaile antzako be bai, egoten dira lan esklusiba antzekoak, ibilbidea inok baino lehenago ezagutu gendun korrika laguntzaileak, eta sosketa batzuk dauz laguntzaile antzako, eta bueno, egoten dira hor albisteak, eguneko kronikak, hor bere informazio interesgarri zeukiko dugu aplikazioan. Rigorako korrikako frikientzat. Korrikako frikientzat, hori. Gu barne, Eta korrika laguntzaile, izateko mendikan aldapuen apuntatu, o nola dijoa hori? Bai, webgunean sartu, izena Beranduz eman. gabiltz, ezta? Ez, beti da garaiona korrika laguntzaile egiteko, eta bertan izena eman, erreza da, eta hori, informazioa esklusiban izateko aukera aukiko dugu. Ondo. Bueno, nola A zoazte, ver. erraz, ez da? Dena barroa bota Orain ezu? zen, bai. Zukua ere bai bota Bai. ezu? Venga, paretik enduko izutu baina guztia, vale? azkenean zu nire pintzea, Ah, Eta behin ze, Baizea. Eta bain, olioa ere bai bota behar Ah, zaio vale. horrein, ez dizutela esan, nire errua izan da. Venga. Bota olio txorrota behar bat, eta bain, birringailua barruan sartu eta dena birrindu. venga, Lasai, vale. Eta, bueno, Euskararen egoera. Zen muz dao, Nafarroan, nola dijo? Bueno, aurten korrikak atarratzen astea erabaki deuen moduan, zuberoan... Hori barkatu moztia. Sartu bertan, Vale. gatza pizkatekin eta papilla bat inora frisioakin. Oso ondo. Eta Hori azizia ez. atarratzen... Bai, atarratzen astea erabaki deu, euskera mailak bertan euki deuen atzeraka da dala Bai. eta bueno, gupe ikusten dugu, fokoan herrigora jartzean bebai aukera dala, Nafarro hegoaldean bizidan errealidade hori bebai helarazteko, ez? Eta bueno, egia da hor arazoa dauzela euskaraz bizitzeko, euskaraz ikasteko, euskaraz zerbitzuetara joateko, euskaraz aisialdia izateko, baina bueno, badau komunitate bat hor antolatute dauena, horreri buelta emateko eta borroka hori egiten aspalditik, ez gu presente gaudenetik, guk 12 urte dekoguz, baina euskaldun komunitate hori urteak eta urteak darotzuz lanean bertan,
Eta, bueno, polite da bai, ez? Jasotzea elkartasun keinu hori eta apur bate ikusgarritasun hori Euskal Herri osoan ezagutzeko eta bultzada emateko eurek egunez egun egiten daben lan horreri. Ona, eskerrik asko zueire, egiten nahi izaten guztia bat, egia esan. Jendian indarra bihar da, ez da? Hau dena aurrea egiteko. Bai, azkenean nik uste dut herri bezala, ez? Egin behar diegula aurre arazoei edo, horrelako erasoei edo oztopoei. Eta hori da, ez? Euskal Herrian badakigu hori oso ongi egiten. Eta horretan. Eta jarraituko dugu horretan, ez da? Hori da. A ber, hau ongi dago. Bueno, eta zuen oso ondo. Bueno, behenengo zuna da, dastatu, beti mokozuko jara garbi bat. Dastatuko zu eta ikusiko zu agerkatzen puntuan ze muskoa dakan. Eta, haber ze muskoa gelditu zaizu. Kenduko dut hau. Hori bai, hartuko jarakin da harrapatu hor da ondena, aldezun guztia. Vale. Eta zuen eginkizuna, zein da zehazki? Hor barruntza bete sartuta, zein da zuen lanak? Honea gukin zukaldatzea tortzia bai, baina gauza gehiago seguru ditu zuela, ez da? Bueno, egia da horrelako lanetan, ez da, gauza askotan ibiltzen zarela. Baina, bueno, iratiren kasuan, Bueno, ni IKT arloan ibilten naiz, apurbet kanpainen koordinazio lan hori, diru zaintza arloan bai, apurbet hori ere egin behar dalako. Eta, bueno, tokatzen zaitere, beste maila batean, baina herri joatea, eskualde batzutako sarekidekin elkartzea, apurbet antolatzeko, kanpainan zabalpena egiteko, eta, bueno, hori apur bat niri tokatzen zaidana. bai. Nire kasuan, ni gehien bat aritzen naiz ekoizleekin. Vale. Orduan, ekoizle talde hori dinamizatzen dut, bueno, ez bakarrik eskaria, baizik hori erronkak, bideratu ere bai, haiekin egon, pizkat, hola? Gero beste alde batetik ere bai, herri ibiltzen naiz ere. Gero aginaldoak egiten ditugu ere bai, enpresentzat, norbaitik baldin badu. Ze ongi, enpresentzako aginaldo bat hartu eta horrekin ez, elkartasun helaraztea, nerekin hitz egitea. Vale. Eta noa nun jarri berdu zurekin harremanetan jartzeko, noa deitu berdu, zein berdu? Hori idatzi herrigorara, info@herrigora.eusera. Edo webunetik, kontaktuen primakitik sartun da, guk ja bideratuko dutxegu Adrianari mesua, eta jartzen dugu gure makinaria martxan. Bikain. Hori ze. Bikain. Bueno, eta zein dia herrigorak emango ditun urratzak hemendik aurrea ere bai euskara eta hauden aurrea joteko? Bueno, pues hor badauzkagu alde batetik, aipatu du Adrianak ekoizleekin euskara planetan hor aurrera pausoak eman beharko ditugu, eta gero bagabiltza proiektu berritzaile batzuk edo diseinatzen, ikastolen elkartearekin eta, hau ez dakit ondo dago. Ikuta, epigelatzen ikon. Eta, bueno. Eta, gero, jolasteken proiektu hori nahiko konsolidatuta dauela, herri berrietara heltzea, euskara jaiak antolatzera doa agerraldia, apur bat bizitasun hori emateko ez, eta ez da izango dana lana eta ez da, bai, ospatu egin behar da, eta ospatzera goaz, euskaraz ospatu bai egin aldoguleko, eta... Biziposakin beste gauza bat ikusten dialako. Bai, motivazio hori gero urte guztian zehar aurre egiteko ez, baina badaude proiektu bolan Jolasteka esan duzula, eski igual jendeak ez dakiz zer den jolasteka, baina dira euskarazko ludotekak zonaldean, eta orain daude, zenbat hogi? 30 ludoteka ingurritu, 300 umetik gora bertan, eta, bueno, bada familiei, purbet aizialdia euskaraz eskaintzeko bide bat, ez? Hori da. Ikastolatik kanpo, eskolatik kanpo. Zer hona eta zenba gauza ititu zuen. Zenba gauza, eskerrik asko egia esan. Danun partez, ez alda ala, Bueno, denen gauza bat da ere, bai, Nik uste dut ongi dagoela. Bai, probatu ezu? Zuk duzu daztatua. Gustatu zaizu, esan dezu ez nula sekula hau musajan, ona? Asko, bai. Hau bagia, hola, ogi pusketa batzukin, earki jatea. Hau berez jaten due, ekialdean gehiago jaten due, hola, ogi pita ogi jakin jateu, Eta ideia da, ogi gutxinakin aldan gehien hartu. Eta gero krudite zare, bai, adibes apio pixkata zen joa, hola, gordinik amoztu makitxuak eta jateko ere bai da, eharra hori bai, hemen, piperrautza pixka bota eta olitxua eta gatza, hola, olarro izango bazan bezala. Eta gelditzea, de bizio, esatean. Bueno, hau, listo? Oinarri jain deu, guain. Jarriko eskio, horburu batzuk, bertan. Hemen batzuk gatu zaizidin gabe, baina gaur egun badator da, bagoaz aurreaka. Jarriko ditugu hemen hola, lau bat, horrela xe. Hemen botako jo guain, prestatu deun beste nasketatxua. Gehiagi gabe, baina pixka bai gehiago. Kolore apurtxu bete moteko. Kolore apurtxu bat. Eta erreginetako bat hemen beste bat hola gainean. Zura,
Bueno, lagunak, gora korrika, gora euskera, gora herri gora eta herri bera, ez da? Noski baiet, gora. Bueno, Bikote, eskerrik asko torte batik, hemen geldikutuko gea guantxe. Gaur egun ikusi, eta beste plater pare bat ingo dituten entzako, bale? Oso ondo. Ze ongi. Agur lagunak, Eskerrik asko. animatu korrika itea, Erosi herri gora.